Eta guain jolas badakat. Zuentzako eta zuetanontzako. Zuek ere jolastu. Beitu, Euskaraldiak nahi gehala, zenbat hitzitazkau sukaldian, ez ditugunak ezagutzen, ez ditugunak erabiltzen, eta ikasi behar ditugunak bai agobizi eta belarri presgeanak. Hementxe, luzokerra. Baldakizue zein dan luzokerra bertatikan. Berdea. Bai? Goikoa. Dakaun jaki bakarra, oso ondo, oso ondo. Luzokerra jarriko jo hemen, eta bere lekuan jarriko dugu. Bale, gio hemen dakau, aiotza. Aiotza baldakizue zer dan. Ez da hotza, Baina bai da pixkat hotza izan laike. Mosteko. Mosteko. Gazteraz matxete. Matxete, oso ondo, bai. Aizkora txikia. Aiotza, bale, bagoaz. Bueno, hirugarrena. Xukadera. Xukadera zein da? Xukatu iteu. Nik esate xukatu iteu. Urakentzeko. Urakentzeko, ondo. Iragatzi iten du, xukadera. Oso ondo. Bueno, urrengoa. Irabiagailua. Irabiatzeko tresna. Bai, birringailua, beni batzutan birringailua esatet, ez dakizera birrindu iteulako, bai, baina irabiatu ere bai iteu, eta irabiagailua dakau, hementxe, bale, bagoaz. Zein da egaska, bidazka hor, egaska eta arrabola. Ba, nik egazka ez nakin nola izena zuenik, baina nahasteko tresna hori izan. Oso ondo, bai, barilla esaten duen hori, egaska, eta arrabola da rodilua, lehen erabileuna. Gaina esan dute, arrabola ez dakik kontatu zaten, baina nik gaurrik hasiet. Hoiz izango izut. Bueno, ba hola, xe. Arrabolakin buruan eman zinizeko behin lanian neonian. Eta eundoko bola utzizin buruan. Ez, izeko kestit inoiz olakoekin. Musuak asko. Hoi bai. Bueno, ba egia esan, hitz hauek ez ditugu erabiltzen ia etxetan, ez da? Ez. Ez, oiok eta beste asko. Oiek eta beste asko gontxe esan dezu gila.